¿Ese es Tom? No, he salido un momento. A ver, dime el pasaporte, porfa. Pero si no hay nadie, mi amor. Pau. No me puedo ni imaginar por lo que estás pasando, Andrea, cariño. Pero tienes toda tu vida por delante. Me habéis contado todo lo que pasó cuando fuisteis a Argentina. Os dijeron algo sobre mi madre. Siento que está aquí. ¿Qué? Hola, buenos días. Kaixo, egunon, ongi etorri prentsaurreko honetara, 72. ediziorako prentsaurrekoa, Elianto aurkeztuko dugu, aurten Leian dago atal ofizialean, eta filma aurkezteko hementxe dugu ordezkapen zabal bat. Aurkeztuko dizkizuet, beste aldetik hasita, eta prentsaurreko bat denez, eta jende asko dagoenez berehala irekiko diogu txanda galderei. Beste izkinen Fernanda del Nido, ekoizlea, Mathilde Olivier antzezlea, Ester Esposito antzezlea, Pedro Martín Calero zuzendaria eta gidoilaria, Malena Villa antzezlea, Isabel Peña gidoilaria eta ekoizle ejekutiboa, eta nire ondoan Eduardo Villanueva ekoizlea. Hasiko gara galderekin, hemen dugun galdera bat, hemen aurrean? Hola, buenos días. Kaixo, egunon, zorionak filmagatik asko gustatu zait. Banik, galdetu nahi nioke zuzendariari. Filmaren lehen zatia, nik erreferentzia asko ikusi dut, ezaket oker nagoen edo ez, erreferentzia egiten diola J-horrorari. Beraz, jakin nahi nuke, ea ondo nabilen, ea zalea zaren edo nola ikusten duzun. Ezakit zer den J-horror delakori. Japoniar horrorea. Egia esan, ez zinema gustatzen zaidenez, terrorea gustatzen zait, baina egia esan ez naiz terrorearen izuaren zale handia. Eta, bueno, ez ditugu oso referentzia handiak izan, gero inkontzienteki atera atzean joan ziren filman, baina barkatu, ez J-horrorra ez. Hemen beste galdera bat. Kaixo, egunon, lehenik eta ben zorionak filmagatik asko gustatu zait, iruditu zait beldurrezko film originalentako bat dela. Galdetu nahi nizueke, zuek erabiltzen duze gioi egitura bat oso harrigarria da, eta jakin nahi nuke nola banatzen duzuen filma pertsonaia horien guztien artean, nola erabakitzen duzte horrela izango dela. Eta filmaren banaketan zenekiten zuen artean zer joango zen hasieran edo ondoren, nola lotu zenuen dena naiz eta zuen artean filma elkarrekin ez egon? Hasiko naiz ni? Bale. Bueno, egitura gidoitik dator, noski, baina, muntaian ezaketa lotu genuen, baina, oso kontziente nintzen. Eta bai, aberetani idazten hasi ginenean, ez dakit, erronka batzuk jarri genituen, arau batzuk, beldurrezko filma ohikoetatik ateratzea, modernizatzea eta buelta bat ematea. Eta egitura hori zen ere, bai. Normalean genero film gehienak linealak dira, eta gu nahi genduen egiturarekin jolastu. Eta gainera, bazuen istorioak bere zentzua, etzen bakarrik egitura aldatzea. Bai, hain zuzen ere, nolabait, denborekin eta espazioekin jokatzea, horrek zentzu formala zuen, baina batez ere tematikoa. Beraz horrela egin genuen. Eta gero gainera, uste dut, kontakizun honetan zerbait zinematografikoa badagoela,
gauza kapitularrau. Hau da, bazuela oihartzuna zentzu batean. Eta eroso sentitu ginen, ze eskutik zijoazen. Historia eta forma. La pregunta para el reparto. Eta galdera antzesleentzat. A ver, empiezo yo y luego... Bueno, ni hasiko naiz eta gero neskek jarraituko dute. Bueno, pedago zerbait idatzita zeona. Zegoenak gidoia eta bagenekien ze gertatzen zen kontakizunaren beste zatian. Baina harrigarri izan zen denontzat, bueno, baina nigatik hitz egingo dut batez ere gero filma ikustea eta ikustea benetan gertatu zena. del personaje de Andrea. Andrearen pertsonaia. Eta bai, harrigarria izan zen, esatea nola konektatzen duen film guztiak eta gainera antzezpenak oso onak zirelako ere bai. Hau da, panorama bazabalago ulertu genuen orduan. Bai, bagenekien historio guztiak gidoia irakurri ondoren noski. Baina niri gantzeko zerbait pasatu zitzaidan. Nire zati gogokoena da Argentinakoa enekien nola izango zen. Eta bapatean beste film bat ematen du nola bai. Beste garai bat, argazkia, kolore gama izugarri aldatzen da. Eta nik inituen beraiek ezagutzen. Ze hoiek elkarrekin egin zuten Argentina, nik Madrilen egin nuen aparte, ematen zuen beste film batean nengoela. Gustatu zitzaidan, irutu zitzaidan lehen aldiz ikusten nuela, edo jaketen nuela historia. Eta gero, nola egin genuen dena elkartzeko? Bueno, beraiek eta ni elkarrekin egon gabe. Gidoiak oso errez jarri zuen, oso ondo idatzita zegoen, eta istorioak, bueno, hor elkartu egiten zuen eta jarraitutasun bat ematen zuen. Baina uste dut egiazko bizitzan sare ikusezin bat dagoela emakumeen artean baditugu leku komun batzuk, gauza asko partekatzen ditugu, esperientziak, bizipenak, injustiziak. Hau da, azkenean txamponaren alde berean gaude. Eta uste du leku komunak daudela, naiz eta elkarrez ezagutu, naiz eta garai desberdinetan egin filma, badago lotura bat. Hor ikusezina airean. Bueno, egia da, ezak eza esango dudan honen ondoren. Gidoia esan duten bezala, gidoia irakurri genuenean liburu bat irakurtzea bezala zen. Hau da, irakurzale batentzat, horrelako gidoi bat irakurtzea freskagarri izan zen, eta Esterrek esan duen bezala, filma ikusi nuenean, bai, nik pixkat Madriden egin nuen parte txiki bat, baina oso gutxi egon elkarrekin eta bere parte guztia ikustea zoragarria izan zen. Eta suerte handia izan da, horren beste antzezleekin lan egitea, horren beste talenturekin. Eta talde osoa, 3 herrialdetan film bat egiteko, zuzen horrela izan barko luke bizitza. Hau da, desberdintasunak ez sortzea generoen eta hizkuntzen artean. Eta gainera, nik ez dut espainiera hitz egiten beraz, zoragarria izan zen. Eta oso erabilgarria izan zen, pertsona hain zoragarria kontuan ukitzea, gidoia ere zoragarria. Horlako gidoi badagoenean, ez dugu besterik egin beharrik egia esan. Egunon, eskerrik asko etortzeagatik, zorionak filmagatik, Pedro eta Isabeli galdetu nahi dieteak gehiago hitz egin dezaketen. Hain modu originalean kontatzea emakume kontrako indarkeria. Hau da, nola izan zen monstrori eraikitzeko modua, eta zergatik egintzen hainbat belaunalditan, eta herritartasun bat baino gehiagorekin. Eskerrik asko iruzkinarekin eta galderagatik. Monstroari dagokionez, zuk deitu diozu, baina guk ez. Ez gara gehiagik sartuko, ze ez ditugu gauzak gehiagik kontatu nahi. Eta bigarrena galdetu duzuna, bai. Denboran bidaiatzen zuela, bai. Egiturarekin du zer ikusia, lehen komentatu duguna. Hau da, min hau, oinaze hau, gai izatea denboran zehar bidaiatzeko eta espazioan
hau da, ozeano bat zeharkatzeko. Eta, bueno, ematen du non kokapena zela non nahikotasuna izan zen guk arketu genuen modua kontatu nahi genuen kontatzeko film bat egiteko. Uste dute ezkutatuta nagoela motorra izan ez dadin, baina filma gogoz ikusi baduzu, horrekin gelditu. Hau da guk moduri arkitu genuen arau horiek jartzeko oinazeari. Ez dakit zer gehiago erantzi. Oso ondo dago horrela. Hay aquí una pregunta. Hemen galdera bat. Hola, buenos días, Gabriela. Kaixo, egunon, Gabriela. Kulturizarte Txiletik. Nire lankideak egin duen galderari jarraikiz, Isabel eta Pedrori galdetu nahi diet, film honi dagokionez, beldurrezko filma da batez ere, ez dutelako sinesten emakume kontatzen dutena, eta azkenean, hau errepikatu egiten da, beneta berriz, inork ez dielako sinesten. Ze oihartzun izan dezake film honek gaur egunetan. Gaur egungo garaian. Oain zuri egokitzen zaizu, Pedro. Bueno, hori pixkanaka ateratzen joan zen. Hau da, joan ginen filmaren gaia aurkitzen, eta nola kontatu, eta orduan oso modu naturalean ateratzen. Nola esan, konfiantza falta hori, edo sinestea pertsonaiei gertatzen zitzaiena, eta txertatu egin genuen, gure egin genuen, barrutik atera zitzaigulako, intelektotik azken batean. Eta, bueno, espero du funtzionatzea. Bai, harrigarria da, ze leku komun bat da, beldurrezko filmetan, biktimari sinestea. Eta hori ere gertatzen da gure egunotan. Eta konturatu ginen hor zegoela, erabiltzeko eta kontatzeko. Beraz, zure galderari erantzunez, bai da erantzuna. Kontxita hemen? Bai, egun non nire galdera Isabelentzat da. Ze uste dut Espainiar zinemak beti izan duela gidoilari, bikainak, azkona, estrel, baina bapatean badago haustura bat eta zu agertzen zara eta uste dut asko egiten ari zarela Espainiar zinema visualizatzeko. Hau da gidoi eraketatik, egitetik. Inoiz asmorik izango alduzu zuzendari lanak egiteko? Egiten duzun lan honetan, hain egoki egiten duzun lan horretan, Kontxita. Eskerrik asko, zure hitzengatik. Ba, ez egia esan, inondik inorare ez dut zuzendari zerteko asmorik. Eroso eta deseroso nago nire ogibidearekin, eta deseroso, komplikatua delako. Beraz hemen geldituko naiz, alik eta hobekien egiteko. Bai, presionatzen jarretuko dugu lortu arte. Mikrofonoa behar da, mesedez, ezin dugu bestela itzulpena egin. Pues es complicado de responder. Komplikatua da erantzuten, baina nire lankideak ikusten ditut sasoi betean. Eta telebistan ere badago sortzaileen irudi hori, eta uste dut tarte bat eskaintzen digula horrek. Gutako askok behar bada okupatu egin dugun modu anonimo ikusezinean, ordaindu gabe, deitu nahi duzun bezala. Eta bapatean okupatzen ari gara, hartzen ari gara leku hori modu naturalean. Eta bidezkoa da, eta uste dut hori dela norabidea. Hor, galdera bat horratzean. Kafe Zinematik, Costa Ricatik, zorionak denoi. Costa Rican asko jarraitzen diogu, zinema argentinarrari eta espainiarrari. Bien jarraitzaile sutsua gara, eta hemen bi herri aldetatik onenak daude hemen, onenetakoak. Pedro eta Esterri galdera bat, zuzenean Pedroren kasuan, zinemakile gazte asko dago herrialde txikitan, Costa Rican adibidez, kafe zinemakoak direnak, eta
nahiko luketenak egunen batean proiektu bat egin. Adibidez, el llantok espektatibo handiak sortzen ditu. Eta esplikatuko duzu pixka bat prozesua nola da, izan da zure prozesua. Eta esteren kasuan antzezle gazte asko daude ere bai, zure karrerari jarraitzen diotenak Costa Rican, gainerako antzezleak bezala. Baina interesa dugu pixka bat kontatzeko nolabait zer esana izan duen horraino iristeko eta ea agur bat bidaltzen duzuen kafe zinemarentzat. Haraino iristea zer esan nahi duzu prozesua, hain gora iritsi arte jaio zinenetik, nola izan zen zure gurasoekiko harremana eta bar. Bai, bueno, ni publizitatetik netorren eta zinema egin nahi nuen, baina une bat egon zen, publizitatean erabaki nuela, hau egin nahi nuela zinema. Beraz, hasi nintzen pentsatzen, aurkitu nuen, nituen ideia batzuk, irudi batzuk, partekatu nuen Isabelekin, Isabelek batekin zuen nirekin, eta gero Eduardo etorri zen, eta Caballo Films, Nacho, apustu egin zuten modu inkontzientean, haze saltsa, bi kontinente, zuzendari berria, eta gazteentzat, Costa Ricako gazteentzat, beraie baino beak diren pertsonekin elkar daitezela film bat egiteko. Eta nik gogo handia dut Costa Ricara joateko. Kaixo denoi, bihotz-bihotzez, Costa Ricako guztiei. Eta nola izena zuen? Kafe Zinemarentzat besarkada bat. Eta besterik ez niretzat zinema egitea privilegio bada. Gehien gustatzen zaidana da. Eta beldurrezko filma bat, bai, nire genero gogokoena baita, aurra nintzenetik. Beraz, zorionekoa izan naiz, eta gainera film hau oso berezia da, tarrigarriaz beldur desberdina da, ez da betiko beldurra sutilagoa da. Ezaki desberdina da, ja da gidoian ez zuen antzik beste ezerekin. Eta laburra izan zen, baina trinkoa, ona den guztia bezala, 3 astetxo egon gina Madrilen eta gainerako Argentinan. Oso ondo pasatu nuen, gozatu egiten dut beldurrezko zinema eginez, luxu handia izan da. Isabelen gidoi bat egitea eta Pedrorekin egitea suerte handia izan da, bere lehen filma da, baina ikusi duzue. Baina jendeak flipatu egingo du hau bere lehen filma izateaz eta dena merezi du. Eskerrik asko. Bueno, aurrera jarraitu aurretik, galdera bat egin nahi diot Pedrori eta bat dator planteatu duzun horrekin, bueno, Pedrok dena merezi du, eta zu, Pedro, esan duzu publizitatetik zatorrela, eta oso modu naturalan egin duzula jauzi hori zinemara, zu planteatzen duzu zerbait oso potentea, oso politikoa, ere bai, genero pelikola izateaz gainera. Batzuetan ematen du filmen mezuekin bakarrik gelditzen garela, baina dimentsio zinematografikoena eta bisualena bigarren mailan uste dugu, eta nik uste dute llanto, denak ados egongo gara oso ikusgarria da formalki. Oso arradoa da genero filmak ikustea zeinean eszenaratzea, giroa, espazioekin egiten den lana horren zaindua denik. Erabaki batzuek testutik etorriko dira, Isabelekin, eta beste batzuk ulertzen dut. Prozesuarekin bat atoz zerrela, hau da nola pentsatu zenuen eszenaratzean, beraz galetu nahi nizuke horri buruz. Nola planteatzen duzuen filma, nola egingo duzuen, nola egingo dituen eszenak, zen puntuteraino ekiko dugu kontuan espazioa. Prentsa aurreko hasi aurretik Isarekin hitz egin dut, ze garrantzia duen hiriak adibidez, elementu gisa. Hau da, historia gertatzen den herrialde guztietan hiria bihurtzen da pertsonaia bat gehiago. Eta beldurrezko kodeekin dago filmatua, baina hizkera zinematografika oso ondo ezagutzen duen norbaitekin, beraz, esplikatu pixka bat alderdi bisual hori zure filman. Eskerrik asko Desire. Esan duzun bezala gidoiak jadanik markatzen du. Apustu egiten da asko kamararen alde. Ze filma tentsioa baita.
Tentsio bat metatzen ari dena, ez daudeola elertze jakinik. Giroa kamerarekin, pitxu handia du. Eta gero estren zatian, bera bakarri dago mugikor batekin den, eta hori eguneroko zerbait da, baina ez da batere zinematografikoa. Eta hori izan zen egieko burua ostea. Nola sortu tensio hori gidoian zegoena, estena horietan. Eta gero bestalde, nahi genuen pixka bat ies egin, estetika komun horretatik, beldurrezko filmetako argi horretatik, argi naturalistagoa nahi genuen, femeninoagoa, horregatik lan egin genuen zehazki hori, eta argi errealista gordina jarri genuen batzuetan mundua erreala izan zedin eta iria sentitu zezan ikuslea benetazkoagoa dela. Eta beldurra ere horregonik zerbait eskutuago bezala. Eta kamerak enkuadreak eman ditu, beharrezko tensio hori filma metatuz joan dadin, azkenera arte. Eta terrore psikologikoari bide egiteko hori hasieratik zegoen, ez oso fisikoa. Eta askotan gauza garrantzitsua gertatzen dira, ez dena berala ikusten, eskerrik asko erantzunagatik, galdera bat dago hemengo berdez jantzitako lankidea. Kaixo, eskerrik asko, aprobetxatu hemen produkzioa dagoela ikusiri, koprodukzioa da, eta gainera jauzi temporal bat dugu. Eta antzezleak hemen daudenek, badakit denetatik egin duzuela, badakit beldurrezko zinema ikutua zenuela, baina jakin nahi dut filmaketa honetatik zeratu atera zuen zuek antzezleak gisa. Enronka ikaragarria izan da. Hasieratik irakurri genuenean ikaragarri gustatzen zaigu potentzial handia zuelako, baina oso lehen film komplexua zen, arrazoi askorengatik. Beraz, aliantzak behar izan genituen lehendabizi Fernanda del Nido etorri zen, ekoizle gisa, gero Juanpa Janbider Frantziatik, beraz, indar asko elkartu behar izan genituen hau dena posible egiteko. Eta baita ere ekoizpen diseinu oso koordinatua denen artean, hau da, eskutik ies ez egiteko. Eta beraz, erronka oso handi izan zen, eta jende askok apustu egin zuen hori izan zen suerte haik handiena. Ze lehen unetik esan ziguten, burutik jota geundela, lehen filme batek izan bartzuela txikia. Eta egia da aurkeztu zigutenean, esan ziguten, merkea zela hola aurkeztu ziguten, baina gezurra zen. Fernanda, zerbait erantzi nahi duzu? Ez, hoixe, hain zuzen. Gainera, espezialitate, expertiz desberdinak behar izan genituen talde sendoa sortzeko, Kristina Zumarragarekin, Eduardorekin, eta bosten artean, ekoizlen artean, beharrezkoa izan zena, lana aurrera ateratzeko, estrategia eraman alizateko nazio artean, eta gainera auzi teknikoak, berriak zirenak guretzat izan genituen tartean, eta gainera handinai artistiko bat partekatu genuen hasieratik eta Pedrorekin bat egin nahi izan genuen prozesu horretan guztian. Hor beste galdera bat? Hola, enhorabuena por la película. Sí, que no sabíamos, ¿no? Con que no sabíamos. Bai, bigarren galdera zerekin gelditu garen. Nire aurreko beldurrezko filma fisikoago izan zen, esplizituagoa, eta hemen erronka gehiago izan zen oso denbora gutxian. Gainera, film erdia Andrearen historia kontatzen da, eta oso etzen behar bada gehiegi. Eta egoera oso muturrekoetatik ibili berguen nuen modu psikologikoan eta batere ez fisikoan. Oso gauza fisiko gutxi gertatzen zaizkio.
beldurraren zatian, beraz niretzat, hori izan zen interesgarriena, baina gainera erronka handia izan zen. Niretzat hau izan zen lehen aldia gaur egungoa, garaikidea interesgarri izan zen niretzat, nire rola inkertzeko orduan. Eta erronka handienetako bat izan zen Espainiera. Urte betez lan egin bai nuen, hizkuntza horretan sinesgarria izateko coach argentinar bat izan nuen, Mary Argentinan bizi zelako, eta berak bere dialektoa pixka bat espainieratik pixkat bere desberdina zen. Bereaz azkenean, beldurrezko film batek, beldurrezko generoaren barruan dago filma, baina ez da hainbeste nire ustez beldurrezko filma, ezak endola adirazi emakumeen historio bat iruditzen zait gehiago. Eta bai, hori da guztia, eskerrik asko. Bueno, yo no soy una gran fanática del género. Bueno, ni zale amorratua naiz, beldurra handia baten diate, baina ez dakit, interesgarria izan zen, egin zieten eskaintza eta orduan baietz erantzun nuen. Film honek egin utzi dena izan da, eta horren gogoeta egingo dut, hau da egiaztatzea film bat egin daitekela, film handi nahia egin daitekela, eta kalitate oso ona duena, galdu gabe pixkat, maitasuna eta xamurtasuna eta harreman egokiak eta hori egiaztatu ahal izan dut filmaketan oso giro egokia genuen atsegina eta oso ederra lan egiteko. Eta bueno, batzuetan ematen du zineman gauzak egiteko, gauza interesgarriak egiteko edo kalitatezkoak ematen du beti, gogorra izan behar duzula, gaizki pasatu behar duzula, sufritu behar duzula prozesuan zer, eta kasu honetan guztiz kontrako izan zen beraz, baloragarria ditu zitzaidan, eta gustatu zitzaidan talde horrekin lan egitea. Bueno, agenda dela eta ezin dugu jarraitu pertsarrekoarekin, hemen txotzi behar dugu barkatu, galderak egiteko aukerarik izan dezuten lankidei eta eskerrik asko talde osoari, Eilantoko taldeari, suerte handia filmari giltzen zaion guztiarekin, eskerrik asko denoi.